gaurko egunean gatoz ba fiskat 2018garren urtean burutu biaderen ekintzen berri ematera. Aurten ere bere garaian sinatu zen lankidetza hitzarmenaz zar berritu dugu. Esan behar, lehenengo hitzarmen hori 2500 eurotako ekarpena egiten genuen udalerri bakoitzak, orain ba, proiektuaren garrantzia kontutan izan da 2500 eurotatik 7000ko ekarpena egingo dugu udalerri bakoitzak, eta ba, bueno, azken finean, ba, bueno, diru laguntza honi esker, ba, ba, proiektuak bere osotasunean ba, bueno, garrantzia handi hartu du. Baina hemen kontutan izan da, Irma Basterra dagoela, bereziki eskerrak ematea nahiko nizkioke, benetan bere zuzendaritzari dagokionean eman duen diru laguntzari, zeren eta 79.300 eurotako diru laguntza lortu dugu Eusko Jaurlaritzaren aldetikan proiektu hau gauzatu eta burutzeko. Bereziki, mila esker, Irma, zeuen babesari, emandako babesari, eta ez daude hemen ba, Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkaria, konkretuki Kultura Departamentukoak, baina Kultura Departamentuak ere diruz lagundu du, bai hirukurutzetako induzketei dagokionean 5.000 eurotako diru laguntza, eta baita Keixeta Eliagoko trikuarrearen ba, rekonstruzioan be, beste 8.880 eurotako diru laguntza eman daberako. Bueno, guzti hau hola izan da, eta diru laguntza haueri esker, gaur gatoz, ba, 2018ko emozioztian burutu behar diren ekintzen berri ematera. Orduan, alde batetikan, guk Zoraluzeko udal moduan, kontutan eukibio, ba, ibilbidea, ba, tramorik gehiena Zoraluzeko udalerrian kokatzen dena, eta guretzako udalerri moduan proiektu estrategiko baten aurrean geundeke, eta horrela ba, Zoraluzeko udaletxeak azkenengo hiru urteetan mendigainan dauden lurzail desberdinak erosten joan izan da. Konkretuki denera 6 bat hektarea bere ganatu ditugu, esku pribatuetatik publikoetara pasatuz, eta lehenengo erosi gehiagoan lursaila izan da, azken finean, aurreko urtean induzketak egin ziren Gizaburuagako dolmeneko lursaila. Ondoren, Jesus Tapiak aurreko urtean egindako induzketen berri emango digu, zehatz mehatz. Orduan, ba, bueno, jakingo dugu aurreko urtean egindako lanen ondorioak zeintzuk diren. Erosketa hauei dagokionean, ba, bueno, udaletxeak Zoraluzekoak jarraituko du, ba, postu hontan aurrera eramaten, eta 6 hektarea horretatik gain, espero dugu lursail gehiago erostea. Bueno, 2018ko ekintza planari dagokionean. Bueno, alde batetik, hiru ekintza nagusi burutuko dira, eta hauek izango dira ekintzarik garrantzitsuenak. Alde batetikan, Bergarako udalerriko lurretan kokatzen den Keixeta Eliagoko trikuarria rekonstruzioa egingo da. Bizualki eta fisikoki ikusgarria izango den ba, elementu bat izango dugularik, Arribiletako Mernirras aparte. Eta lan hauek Eusko Iker Fundazioaren esker burutuko dira, Arantzadiren zuzendaritzapean, eta lanak berehala hasiko dira, eta ba, bueno, aurre ikusten da 15 bat egunetan hori berrarekita egongo dela Keixeta Eliagoko trikuarria. Ondoren, aurreko urtean egin zen bezala, induzketekin jarraituko dugu, eta konkretuki Hirukurutzetako dolmenaren induzketak burutuko dira Arantzadiren eskutik, eta aurreko urtean bezala ere jarraituko dugu urtero egiten ditugun eta arrakasta handia izan duten bizita gidatuekin. Bizita gidatuekin jarraituko dugu, Begibistan enpresak burutuko ditu bizita gidatuak, eta lehen aipatu bezala, ba, bueno, aurten behin Eliagokoa dolmenaren o trikuarriaren berreraikiketa burutu ondoren, ba, bizualki elementu bat ikusteko aukera izango dugu. Ondoren, esan bezala, Arantzadiren eskutik ere, Jesus Tapiak, ba, segurazki eukiko duela zer esan. Eta opionez, komentatu gerrak, iruditan du bideoan, prezion ikusten dena da, bide bat gambara, baina trikuarri bat ez da gambara bakarrik izaten. Ezaten da gambara, eta gero,
harrizko piloi. Baina, bueno, animazioa egiteko ordua, buska, tubuloa jarretan ez ditzateke kamara ikusiko, horretik kan, horretik da pixat. Baina, bueno, kalidaren aldetik kan, animazioa egitzu zait, ikaragarri. Ikaragarri. Eta netaria oso dut. Egin mortian, jari eman. Gerun, 2016an, proposatu genuen, izaburua bako tubuloan industria, hau da, Barandenen 1920an aurkitutako 16 trikuherrietako bat eta bueno, 16 horietatik ikusi zituen 14. Induzi gabe utzi zituen hau, izaburua eta sagua. Ba, bueno, ba, bere garaian oso arkibuntza importantia izan zen, musikisetako egilea eta ikutzetakaina eta gainerakoak ezagutzen eman zituen, baina bilietako kasua ere aipatu zuen, baina ez zuen kontzat eman, eta, bueno, horrekin esan nahi dut, ba, nahiko multzu importantea, garrantzizua hartu zela, joan dela, ia, 100 urte, eta ia, 100 urte horietan, ez dela gauza hondirik egin, Barandenanek, Aranzadek eta Egurenek, indakuaz gain. Bere garaian garrantzizua esan zen, negaito egi hau, negaito multzu hau, baina egia da, gara jortan induzi zidean gehienak, aurretik kan, zertxo bait nahaztuta zenudela. Atxorra zirela eta ez zirela, pues, bueno, bertako jendeak beti bezala, pues, atxorren bila guntiko zen, atxorra eta bitatxo jarguta, eta bitatik asko, zuntxitu, horren zituzten. Izaburuko kasuan, azalian, tubulo bat, gara, arreta lurrezko multzo txiki bat baina zain ikusten, ustez, eta gozo eta baina txiki gua, eta 2016ko ekinaldian, kampainan, aurkitu genuen, baiestatu genuen ganbara bat bazaukala. Berez hori da tubulo bat, sokultura prestatzen duen lur pilua izateaz gain, esatua izan genuen barruan ganbara bat bazaukala. Hala, nun gordeko ziren erotzetako gorpuak. Bueno, ba, aurkikuntza horretan, aurkitu genuen, izan zen ganbaran barruan, lehenbiziko apikuntza izan zen, brontzearoko erosketa bat. Berez esan erosketa bezik eta errauskita bat. Errauskita bat. Hena horkitu genuen, horkitu genituen gizazurrak, erreta, ontzi zeramikoen zati batzuk, eta pizza batzuk, kokatzen dituztela, brontzearoan. Baina, babelekin egitu da berez, aurreko etzan jaztura. Zergatik, trikore berez, dira neolitoko diseinu propio bat, hau da neolituan, kristo horretitan 4.000 urte inguru egiten eraikitzen hasten dira, eta gero erabilera oso zabala zaukaten. Guk aurkitu genuen azkeniko erabilera zen brontzearokoa, baina bagenekien oso matze genuen, azpiriak beste zozer zaharragoa zen bertzuela. Zergatik, ba, bueno, ba, induzetako lurren artian, pizza batzuk zaharragoak aurkitu genituela. Hain zuzen, mikrolito geometriko batzuk, ja, ba, zentenikoko pizza batzuk, eta ezaugarrien arabera, ba, kibu, kristorretik gan, 4.000 urteko inguruko fitxagetako erabiltzen fase bateko hartzi gara. Ba, hori ikusita, planteatetu duen, pasan bezitez, urremo kampainarako egitasmoa. Oinarrituta, bueno, maganekin hori ikusten dezuten ezkerreko diapositiban, ganbara osatuko zuen lauzetako bat, lur horietan azaltu ziren brontzearoko materialak, ez urrerreak eta onzi zeramikoak, zati batzuk ikusi daitezke hor erregularen onduan, eta induzketa jarretu denean ikusi genuen azpilan beste arlauza bat zegoela, ganbara osatuko zuen beste arlauzetako bat etzanda, eta horren azpilan sedimentuak eta materia gehiago. Orduan nola, 2016an ez zigun denborek ematen bilago egiteko, erutzi guen bigarren fase baterako, eta 2017an eman gehiago, pasan ez ez? Ez zuen, hementxe dituzue, bueno, arrazi bat duen ikusten den, arlauza, etzan dagoen arlauzaren azpilan sedimentu gehiago, eta duen dazkezute bi pieza, arrizko, suarrizko bi pieza, oso zutik ez dira, nireniko gara egoa. Hori dira, ustez, ondakigunez erantzen dira dezikuntak egiteko, armadura bezala, eta dira, nireniko gara egoa. Naiz eta brontzaroko eragintzena ezagutu, inguruko lur mugituetan, nahaztietan, asartzen zizkibur kolako pezak. Eta hoien bilakun ginean, dira esaztiko kampaina. Induzketa kampaina, bueno, kampaina izan zen, bueno, induzketa, hori batetikan, behazteatetikan topografia lanak egin dituen, bat erabiliz eta bilude egun eredu bat osatuta,
eta berrere ikitzeko asmoak ere izan dituen. Egin bat esatute, pues, Borgailuko konservazioko termitari bat, jo gero nola gaudu zigun, ba, arrozak, zatitutako arrozak eta indartzen eta sendotzen, eta gero zutik jartzen. Pasan zerez? Gero ere bai, egin dituen laborategiko lanak, horrezkaren ikusten dezuen balde moduko hori da flotazio tanke bat, hau da, induzketa, induzketa egin genuen geruzaka, estratigrafiari kaso honikia ginez, ekiditzeko materialen nahasketa. Baldin badakigu, bi fase daudela, ez ditugu bi faseetako materialak nahaztu nahi. Ondo berezi nahi zen genuen, zertzen brontzaerokoa eta zertzen bionitokoa, eta norroilekin barako batera, hori itezken ikatzak eta horako arrasto txikiak berreskuratzeko, segmentu desente, flotazioan bitartez, protezatu genuen. Gero, laboratiko lanekin batera, zeramika hontziak eta horako pizan garritu, saikatu eta ikerten ditu, eta azkeneko metzak hausera. Bueno, neolito faserik zaharreneko evidentziak datuak, nahiko kaskarrak dira. Kaskarrak esan nahi dut, dana nazila daolako, brontzearoko erabiltzen horrekin. Hemen ikusten dezu krokiz bat, krokiz bat, daukago azpiko arkaitza berez, franjabitza bat, dola berezko lurra, eta horren genuen horrek izan, tumulua. Ba, lur horretan eta tumulua horretu nituen neolitoko materialak, ez eta gutxi oso eta arregia direna, eta gero ganbara, zutxituta zegoen, eta gero berriro egokituta brontzearoko erosketak eta gordetzeko. Eta brontze, dakigunez, jatorrezko ganbara neolitoan ireki zen, neolito garaiko materialik ezaigu azaldu ganbara marrogan, ez dut dena esakabonak eta kanpotik, eta brontzearoko lehenbiziko okupazioa izan ean, lehenbiziko erabilpenen izan ean, ganbaran barruan utxune bat egin zen, lurrian, hor bai azpiko harrilea jota, segura asko toki hau digua egiteko, bigarren erabilpen hori egin izateko. Goiko ezkerreko, eskuriko barkatu, deposito hortan ikusten ez dut ezen, zentzen lauzaren azpilean zegoena, gurutzen zaiten, guk espero genuen neolitoa horretzea lauzaren azpilean, baina aurkitu duena zen brontzearroko beste fase bat, zarragoa, baina neolitikoa garrikita. Horrela, ustu intzuten brontzearroan lanbara, zulatu intzuten pixkat toki gondiko argitzeko, kremazio bat jarri zuten hor, hirugarren aldiz, hirugarren fase hortan lauza erori izan, eta azkeniko brontzearroko kremazioa zuten hor gure. Eta nien azteko depositatxik hortan ikusten dituzte, indizazio batzuk, erabat erreta. Pasan ezeres. Eta hau bai dela, sekuentzia horren gainean, apitu genuen azkeneko fasea. Brontzea horren ere bai, eta ikusten ezute, hor argazkian ikusten dian pizetako batzuk dira, aldaminen asaltzen den, brontzi zeramikoan zatila. Apitu genuen ere bai, nintuen hainbat pieza nahiko sanguratsuak, hemen arrizko pieza hori, bian ikusten dena da, arkularek baten ustaia, brontzearroko pieza karakteristiko bat, arkuak intiratzekoetan askotan sokak pesoa jotzen izu, eta hori ekitzeko, hartzen da, arrezko pieza hori, oso esanguratsua dago, oso esanguratsua dutena, brontzearroko astapeneko montu ditago. Eta aldarri ikusten duzuena da, metalezko eraztun bat, horrein jartzen gaitu zuzenian, metalen arruan, brontzearroko barrenen. Hori da, oso gutxitan esagutzen da, horretzen da, piztetako bat, Europa zehar, bueno, nahiko argunta da, baina ez da edo duen azaltzen, eta segun asko, ustila dugu bezala jarretzitza joan, erretako indako bat. Eta, bueno, emaitzen aldetikan, emaitzen nahiko importatik esan dira, azken dira horretan duetan, eman proiektu osoan bezala. Hau da, nik baloratuko nukeen lorpena ez da bakarrik material pilo bat ateretzen, eta rekorri doanetan, proiektu osoaren rekorrido hortan gero eta datu gehiago eta horriagoak notzen dut berala. Ez bakarrik kasu bakoitza onduratzeko, bezik eta estazio analitiko osoa hobeto ulertualizateko. Osmarri bildetan kasuan, bisitako egilean kasuan, izaguran kasuan, eta datorrean, bizitzetan eta kasuan. Nahez eta batzuk hau bat izan hobeto konservatuta egon, edo material gehiago gutxillo eman,
osotasunean, multzo mailan, oso importantia da, denetatik informazioak lortu eta trabatzen. Eta, bueno, horixe, lehenko dikusitu honetan ikusten zuten, pues, baratzen dena, mila behatzen da, bueno, baratzen dena, alatzen dita guren, atzatako material batzuk, oso ikusgarriak, triangulo moduko pieza horiek dira sumarezko puntak, guk aurkitutakoen antzekuak, koilare aleak eta horrelako garroleko piezak. Baina egia da, nahiz eta 16 trikuarri induzi, ez duela gauza handirik atera. Importantia bai, baina kopuru aldetik ez ziren gehiagin. Eta bakigu, talde Pirene horrek, egiten zuela lan, atletako lor guztia baek egiten zuela eta kontu handiz, gari hortarako, kontu handiz lan egiten zuela. Baina, horrelo teknikak eta perspektibak ere, beste galdera batzuk dinguaz, eta informazio gehiago eta nonbait hobia lortzen ari gara. Haiek indako lanetan oinarrituta noski. Bueno, bamitxe, erakusten dira pixkat, argitutuko piezetatik esan batzunak edo kontolikinak. Itxo, nizko gara batzuk gara dut bat ziren. Bueno, kontze zeramiko bat illa oso osorik, esan asko urna edo errauste ontzi bat edo esan ontzatekena, egipuzkoan zatiren batek ezagutuko da, baina hain forma politiakin eta usuarekin ez dara ezagutzen, arkularen lan ustaia, usuarezko ezko laban luze bat, hiru pieza neolitikoak, lepokoak eta paimarriak, metalizko eraztuna eta gizazugarri. Horrelakorik, orain arte, pila estazio osoan, horrelako kokururik ez da atera. Hauetaz gain da ostrago, harri industrian, zuhazko bizetan, beste zeio zazpi. Denera, materialen zerrenda, bitxeko zaigu, egun da piko bizetara, banan-banan zertatuta. Detaile hori jakin lan egin ezkero, denera egin dakua, aberaztun dezakegu, eta horretu dezakegu, ez bakarrik izagurua bera, eta ez da zio osoa. Eta, bueno, ortengo kampainan, planteamentu berdinarekin, sartuko gara, irkurutzetako trikoari da. Industera, emitxe haukazu ezkerreko irudian, oso irudi politia da, oso marazki politia da, baina horregungo perspektiba aldetik ez da nahikoa planteamendu sozial eta zientifiko bat egiteko. Gure asmoa da, berriro, irude lanetarako topografia fina egitera, industrieta egitea metodo estratigrafikoarekin, ahalik eta lur bilena prozesatu, material guztiak alditugun materia guztiak berreskuratu, eta gizaburuago kasuan bizela, sekuentzia historiko bat osatzen, kasu hori argitzeko, eta estazio megalitiko guztiare hobeto ulertzeko. Eta, bueno, emetxe gozu da, planteamendua da, induzketa lan egitea, topografia, gaur egungo baliabide honenekin egitea, materiala gaztetzea, eta baita ere, ingurumen analisiak egiteko. Kontua izan behar dira, zer izan behar dugu, gari hortako gizarteak gizartan da jazirala nekazariak eta nezainak, ez bakarrik eta nezainak, ez eta nekazariak ere bai, eta horoko zantzuak datuak eta lortzeko aukera bat dugu. Ikatzak horretako aziliak eta kontua handiz gauretiko lan egin ezkeo, atea egitezke horrelako datu. Eta datari daukenez, nire guen kanpoan ikuak, eta horrean emberetzio amazortzir arte ez behiztetzuliko, baina horretik aurrera. Nire asuma da, horrean horretik azari bat amagoz arte eniko lanak egitea, eta horretan, aurrera ja, datazioak, horretiko lanak, eta gobiatu nahi zaituztet, zuei eta bizena guztiek, gurekin parte hartzera dutxenik induzketa lanetan. Nire kalkula da, amar o amaika lagunen laguntza lukitzia, induzketa lanetan, eta kontaktuan jartzeko, parte hartu nahi duenak,